hasiko gaudeaz. Gaur, Ebar Trabatakau, Silvia Zuloaga Goikoetxea, eta beraiek ikasi eman, medikuntza eta kirurgia Nafarroko Unibertsitatean, gero, posgraduko diplomi, dietetika eta janari higiene Portugaleko Unibertsitatean, eta espezializatara unedetik, obesitate eta elikadura portaera trastornutan. Eta beste hainbat arloko kurtso eta diplomak lortutxuz. Ikustezun edatxik, 25 urte baino gexan diarren blog baten, doctorebazuloaga.com, eta batxe beste liburu atatxuz. A dieta en la vida real eta el peso, por fin mi amiga, las claves para adelgazar y mantenerte. Eta gaur dator berbaitxea, osasunen gure esku, zer jan oto agarren menderi. Hasi dizuni. Arratsaldeon. Eskerrik asko Joseba, aurkezti haitxik, eskerrik asko Eduardo Zabala gonbidatzi haitxik, eta eskerrik asko bai zientziaren giltzak elkarteko laguneri hainbeste gai interesgarri zabaltziarren. Eta zelanez, eskerrik asko Beikofzini eta gaur ona etorri zarien guzti hori hitzaldisa entzutera. Oso pozik etorri naiz Ondarrura, eta ikusten dozuenez liburu batakat esku artean, honek bai ez dabela bihar aurkezpenik, Kirmen Uriben zuen herritar idazle famatuan, New York Bilbao liburua. Ondarruran etorrela jakin ebanian, hasi nintzen hau liburu hau irakortzen, eta liburua hasi bezain laster, behitxu, hemen, dedikatorixia, 3 zita, eta lehengo horrixan, ase sorpresa, gure gaiakin lotuta dauden lerro batzuk irakortzian. Irakorriko tzuet, hau mobitzen bada, hemen dakazue. Arrainak beti ari dira handitzen. Gu ez, gu txikituz goaz behin heldutasunera iritsita. Gure hazkundea gelditu egiten da, eta hezurrak elkartzen hasten dira. Uzkurtu egiten da pertsona. Arrainak ordea, hilarte hasten dira, jarraitzen du. Bai, urtia joan ala eta txikitzen hasi baino lehen, batzuetan gure bizimoduakin lotuta dauzen gaixotasunak agertzen dira. Diabetesa, tentsio altua, gaixotasun kardiobaskularra, gainpixua, minbizi mota batzuk, gibelkoipetsua, gure ongizatiari kalte eitzen detzenak eta larriak izan leiken gaixotasunak. Nik argi dakat, gaur hemen gauzen guztiok, gure osasuna asko baloratzen dugula eta gure elikadurari importantzia handia ematen detzagula. Batzuk, lehen aipatu dituten arazoren bat dakaulako, eta beste batzuk, etorkizunean ez eukitzeko. Gaur egun, elikadura osasuntxuz mezuz inguratuta egon arren, batzuetan kontrako mezuak be entzuten douz. Gauza bat ona dala ez dakizerentzat, eta bebai kaltegarrisa dala gauza berantzat. Eta hau da, nik ikusten duten egoeria nire konsultan. Dau zer da? Zirriborro bat dirudi, naste borraste bat, hemen irakorri leikiu kolesterol, vitamina, fibra, huesos, da honek berbok etaran itxuzen esne ontzi batzuetatik. Erostiketak itxera joan itzanean, honek berba guztiok esne ontzizetan zeuazen. Orduan, ni kolesterola altua badakat, nahikot kolesterolana. Baina batera laktosa intolerantzia badakat, nahikot sin laktosakua. Ero, azurra gogortzekua bebai, zelan jakin, zelan aukeratu, zein dan niretako egokiena hainbeste esne artean. Segurazki gure elikadura nahiko osasuntsua izango da oingo, baina nik espero dut hitzaldisa amaitzerakoan, ondio pizkatxo bat gehiago hobetzia, ero behintzat jakin zelan hobetu. Orduan, osasuna gure esku, zejan 21. mendean.
Josebak indesta aurkezpena, Silvia Zuluaga naiz, medikua naiz, dietetika eta nutrizio arloko medikua, eibartarra naiz, baina ja txikitan 10 urtekin joan nintzen Pamplonara Iruñara bizi izatera nire familiziakin. Han initzu zen nire ikasketak, Nafarroako Unibertsitatean, medikuntza orokorra, eta nutrizio arlua beti gustau jata asko, baina medikuntzako karreran ez eguan ezer nutrizio aldetik. Orduan, karreria maitzutakoan joan nintzen Bordelera, 2 urteko posgradu bat itxera, dietetika eta janari higienekua. Gero ja, hasi nintzen lanian, lehen medikuntza orokorrian, eta gero ja jarri nitzuzen nire konsultak. Lehen Donostian, urrengo urtean Eibarren egon naiz, 26-27 urten, pandemia zikina etorri arte, da hori nire konsultak daoz Donostian eta onlinez. Interneti esker, posible izan da niretako hainbat kurso itxia gai interesgarrixetan niretako, mikrobiota, genetika, medizina de precisión, eta bebai, ineban, distantziako unibertsitatean, obesitate eta elikadura portarako trastornoen arloko, espezialidatua, erderaz be, kosta huitxe jata, baina hori ineban, noin dela 5-6 urte, nire konsultan ondo datorrelako gauzak ikastia. 2015an hasi nintzen nire blogian artikuluak idazten nire pazientzientzat, eta gero 2 liburu argitaratu ditut, nire lana konsultan, da jentiari argaltzen laguntzia eta bebai erakusten zelan hobeto jan. Beraz, berri bultatzen gara, naste borreste honetara, da jakitzeko zelan llegau garan gaur puntu honetara, hasiko gara pixkat nutrizio zientzia modernoaren historia errepasatzen, gero jarraituko elikadura osasungarria zer den, elikadura ezain osasungarria zer dan beba ikusiko, etiketa batzuk azterteko, da... Barkatu. Oin? Entzuten da? Bai. Etiketa batzuk aztertuko eta ejemplo praktiko batzuk be ikusiko. Nutrizio zientzia modernoaren historiari buruz berbaitzeko, oinarritu naiz kardiologo baten artikulu baten, kardiologo hori da Darius Mozafarian, hori da Bostoneko Tuftseko Unibertsitateko Friedman School of Nutritioneko dekanua, kardiologo ospetsua Darius Mozafarian. Denbora luzez dakiu, osasuna eta elikadura oso elkarlotuta doia zela, baina nutrizio zientzia nahiko barrixa da. Pentsau, lehengo vitamina isolatu zala 1926an. Ondiok ez da estamende bat pasau. Lehengo 20. mendeko zatixa, agertu ziren, zautu gendu zen vitaminak, eta 1913an poloniatar biokimiko bat zeuan beran laboratego izan, ikerketak itxen, da berak txitekin itxen zeban lana. Orduan, txita batzuk jaten zeben arroz zurixa, da konturatu zen, horre txitok beriberi moroko sintomak zekela. Beriberi, gizakietan da gaixotasun bat, beriberi hitza dator Sri Lankako hizkuntzatik da, nahi zeban esatia beriberi da, ezin dut, indarra galtzen zebelako, ahuldu itxe ziralako, horretxik deitzezetzen beriberi. Orduan, txitak, arroz zurixakin, arroz zurixa jaten zeben txitak, holako sintomak zeken, eta arroz integrala jaten zebenak, ezeken sintomak. Orduan, biokimiko hau, pentsau zeban, hor arroz integralian, zerbait egon behar zala, berantzat amina bitalen bat, horre txitok, babeste zebela beriberitik. Orduan, hori 1913an,
1926an ja jakin zan vitamina hori zala vitamina B1, tiamina. Eta gero, 10 urte beranduago, ja kapaz izan ziren laborategixan hori vitamini hori itzeko. 1932an isolatu zen vitamina C. Ja 200 urte ero gehiago lehenautik itxasok jentiak, marinelak, bazekixen, barkuan eskorbutua zeukitzeko, limoiak eta eruan bihar zebela. Eta hori, vitamina C haitxik zan, limoiena. Da hori, 1932an deskubridu zen, da gero, hortik 1950 arte, beste vitaminak ezautu ziren. Vitamina B3, pelagarratik babesten dabena, vitamina D, rakitismotik babesten dabena, vitamina B12, anemia batzuetatik. Orduan, lehenengo 20. mendeko zatixa izan zen vitaminen ardua. Da, hemen oinarrituta, elikagai baten gabeziak eragiten daben gaixotasuna, hori izan zen modelua gero beste gaixotasun batzuk ikertzeko. Baina beste gaixotasunak pixkat konplexuagoak dira, gaixotasun kardiobaskularra adibidez, baina modelo honetan oinarritu ziren. Hemen urtietan jakinda elikagai baten gabeziak hone gaixotasunok produzitzen zebela, da batera egon zen Estatu Batuetako depresioa, krisia, Estatu Batuetan, baina gero herrialde guztietara zabaldu zana, gero Bigarren Mundu Gerra, da hor sartu zen pixkat bildurra, defizientzia asko egon behar ziren, eta hor ikasi zeben janari batzuk suplementatzen vitaminekin jentia indartzeko. Gero, 1950 urtean eta 1970 artean, hori izan zen gantza eta sukria, bi korronte egon ziren, horra ziren ja ikertzen gaixotasun konplexuagoak lehen esan duten moduan, kardiobaskularrak adibidez, eta bi bide zeuazen. Batzuk, eitzen zebenak responsabliak gantzeri eta beste batzuk azukrieri. Da, klaro, hori oinarrituta zeuen, vitamina gabeziaren gaixotasunetan. Orduan, 1955an, Estatu Batuetako presidentia, Eisenhower zen han momentuan, bihotzeko infartu aukizeban, eta berak nahi izan zeban, jentiak jakitzia, berak infartua aukizebala, eta zabaltzia pixkat, zejan, ero zerin, olako gauzarik ez gertatzeko. Orduan, urten zeban, beran medikuak, ruedaren prensa bat emotera, esatera jentiari, ez erretzeko, gantza saturatuak kentzeko, kolesterolak kentzeko, da hori mediku hori oinarritzen zen ikertzaile baten biharretan. Ikertzaile hori zen Ansel Keys eta berantzat gantzak zeuazen hor jatorri zen. Ansel Keysen personalidadia importantia da, geroko jakitzeko Ansel Keysala, nortasun sutsukoa, arrua, oso ondo inguratuta zeuan bodereko jentiaz, eta lehen esan detzuet, bi bidez zeuazela, batzuk gantzari eitzen zitzela responsablia, da beste batzuk azukriari. Azukriana, Britaniar bat zan, John Yudkin, da hau apaltxu hau zan. Beran familizia zetorren Errusiatik Inglaterrara etorri ziren, juduak ziren, aita gaztein zan, eta beran amak atera zitzuzen 5 seme-alaba aurrera, orduan, hau, John Yudkin, Britaniarra, hori apaltxu hau zan, baina argixia zan, azkarra zan, da karrera zientifiko on batin zeban, da berantzat azukria zan. Baina, euren personalidadiak, Estatu Batuarrak sentitzen zeban mehatxua John Yudkinen, da, beti itzen zeban, como ridikulizau. Orduan, gantzen teoria irabazi zeban. Akordau, gatozela likagai baten gabezitik
orduan arduradun bat bakarrik bilau beharren duan, orduan gantzak irabazi zeben. Hemen proteina jarri ditut, baina honek herrialde subdesarrollo hauetan eta hor proteinan falta zeken, baina hau ez da gure kasua, oseak pasau ingo hau. Gero, 1970 eta 1980 artean, lehen esan dutzuenez, saturatutako gantzak eta kolesterola ziran enemigo haundixena. Orduan, hasi ginen aldatzen satutako gantzak, lehen, imaginatzen naiz, klasifikazioa badakizuela. Lehen, klasifikatzen duzen gantzak, animalina txarrak eta landarenak, vegetalenak onak. Hori simplista egisa zen, baina, klaro, satutaroko gantzak txarrak ziranez, hasi ziran aldatzen landare hidrogenatuak eta joan ginen txarretik okerrera. Da gu gatoz, amendik modelutik. Oin dakigunez, hau 5-6 urte eskero, Ansel Keys-en teoriak, Ansel Keys-en ikerkuntzak, pixkat dudosuak ziran, ze inzeban, ez dakitz ezagutuko zuen, baina egon zen, 7 herrialdeko ikerketa bat, eta kasualidadez, Ansel Keys-ek kendu zitzuzen 2 herrialde, ez ebela asko koinziditzen beran emaitzekin. Orduan, gu gatoz, amendik, etorri ziren, gu egon garan rekomendazioak, euki dauzenak, oin arte. Eta gero, 1980etik gaur egunera, zertan datza hau importantzia? Dieta bere osotasunean. Ez da hain importantia elikagai bat bakarrik, ez da hain importantia janari bat bakarrik, baizik eta dieta bere osotasunean, ze jaten dugun, orokorrian, ez bakarrik gauza bat. Orduan, horretxik gaoz, hemen asteborrastean, elikagai baten importantzian oinarrituta. Hortik zetorren nutrizionismoa, elikagai bakanetan. Kaltzioa, zinka, selenioa, ez da hain importantia baizik eta horrek nondik datozen, ze janaritik datozen. Hortik datoz bai, elikagai funtzionalak, vitaminekin, burdinekin, azido oleikokin, kolagenokin, ero gabeziekin, zerbait kentzen badiote, palma olio gabeko, laktosa gabeko, gluten gabeko. Honen artean, laktosa gabeko eta gluten gabekuak bai, importantzia handia dake. Ze laktosa intolerantiak diranak, importantia da laktosa gabeko esniak hartzia, ze bestela digestibo arazoak eukileikez, eta gluten intolerantzia dakenak zeliakuak diranak, orduan gluten gabeko gauzak jan behar dabe. Oin sartuko gara pixkat aztertzen nutrizio etiketak, eta nutrizio etiketan zertan fijau behar garan. Ze informazio asko dator nutrizio etiketetan, da lehen erakargarrixak. Zer dira erakargarrixak? Erakargarrixak dira hori con kolageno, con vitamina C, de la abuela, izena, koloriak, frutak ontzixan, horrek dira erakargarrixak, reklamuak. Horrek ez jakuz bapez inporta. Gero, nutrizio baluen taula, zerbait pistatxoren bat emoten dezku, baina ez hainbesterako, gero ikusiko. Osagaien zerrenda hori bai dela importantia, jakitzia ze osagai dakan. Gero, elikagai alergenoak horrek bai, hori importantia da, bateron bat alergikoa bada zerbaiteri, hori abizauin behar dabe ontzixetan, eta gero zigiluak. Zigiluak, ez dakit inoiz konturatu zaruien, ontzi batzuetan datoz, igual zigiluak Soziedade Zientifikoren batena, baina interes komerzialak da osor, oseak zigiluak azkenian dira beste erakargarri batzuk. Ondo entzuten da? Bai? Bale.
Muy bien. Bueno, honek dira alergenuak, alergikoa dana, jakingo dauz zer begiratu. Nutrizio balioen taula ekarri dut, da, hemen honek derrigorrezkoak dira jartzia. Balor energetiko, kaloriak, ez dira hain interesantiak. Ni galdetu nebanian, artikulo bat idatzi behar neban, etiketi buruz, galdetu neban, zuri zer izte jatzu importantiena, kaloriak, ez dira inbesterakuak. Grasas de las cuales saturadas, hori ipinin behar dau. Baina ez dezku esaten ze grasa, ze gantz mota diran. Lehen esan detzuet, lehen oso simplia zala, animalikoak txarrak zirala, landarekoak onak zirala. Gaur dakigunez, daoz gantz animalak onak dirala eta gantz vegetalak ez dirana ainonak. Da hemen ez dau jartzen hori klasifikazio hori. Gero, hidratos de carbono, azukriak, bai, kantidadia bai, baina ez dezku esaten horrek azukriok nun da ozen. Ze batzuk dira janari propiokuak eta beste batzuk gehitxuta daoz ero libriak dira. Da hemen hori be ez dator. Proteinak, ez dakau proteina faltarik eta gatza. Honek ez dezko hainbesterako esaten, baina osagaien zerrenda hau da benetan importantie etiketan irakortzeko. Da osagaien zerrenda batzuetan ez dugu asko irakortzen, erakargarriak letra hundixekin datoz, da honek normalian txiki-txikixekin, eta batzuetan tolesturetan, eta, hau da importantia. Da osagaien zerrenda datoz haundienetik txikienera. Geixao, dauana lelena etorri behar da. Da gero ja joaten dira. Oin aztertuko letxe de baka entera, esne batzuen etiketak. Da letxe de baka entera aztertuko, ze esnia lehen pentsatzen zen, esneko gantza txarra zala, animaliakoa zala, oin dakigunez ez da intxarra. Onuragarri da. Orduan, letxe baka entera etiketa, hemen osagaiak, ingredientes, letxe entera de baka, ez dau sekretorik. Badakiu dala esne osua. Da, hemen ikusten dozue, grasas gantzak 3,6, hidratos de carbono 4,6 eta proteinak 3,1, azukriak 4,6. Da hori da esnia. Hori uki behar dago esnia dalako. Hemen ekarri dut, letxe de baka semidesnatada, berri do, osagaiak, ingredientes, letxe semidesnatada de baka. Ez da sekretorik. Da, hemen gantzak pixkat murriztu dira, semidesnatada dalako. Da, hau ez naiz akordatzen ze marka zan, baina hor, ontsixan, zetozen. Ayuda a controlar el colesterol, calcio, ácido fólico, vitaminas B6, B12, A, D, E. Orduan, hau ikusterakuan, pentsauleikiu hau asko behobia izango dela. Goazen aztertzera. Osagaiak, letxe desnatada. Kenduetze gantza, baina lehen ikusi dugu esnien gantza ez dala intxarra. Kendu indetze. Gero, bigarrena, aceites vegetales de girasol y maíz, 3,1%, eunetik 3,1. Kendu etze esneko gantza, da gero gehitu etze gantz vegetalak, landare gantzak, da ez dira ainonak, hau produktu hau ja ez da ainona. Gero, sólidos de leche ricos en calcio, calcio eta vitamina D esnian, gantzetan doia, zelan gantzak enduetze, oin gehitu inbiardetze. Emulgente, da gero bai, vitaminak, baina ez dugu bakarrik esnia eraten, beste gauza batzuk jaten duz, da beste gauza batzuetan hartzen duz vitaminak. Oin joango gara aztertzen, honek landare edarixok, gu gara oituraz kafesnekuak, da batzuk ez da benai esnia eratia, da orduan joaten dira landare edarixak hartzera. Zer daka bebida de soja natural hau? Ingredientes osagaiak, ura, lehenengo ura. Da gero, habas de soja deskaskarila da eunetik 14. Bai, soja edarixa da, baina ez daka zer ikusirik esniakin.
bueno, vegetarianuak ero veganuak badaoz, bueno, aukera ona izan leike, baina esnia ez da. Gero beste bat, bebida de avena de origen 100% vegetal. Ikusi zer jartzen da ben, bebida de avena de origen 100% vegetal. Hau, erakargarri bat da, 100% vegetal, claro, avena da. Da, osagaiak, agua, lelengua, avena, bueno, fosfato tricálcico, kalzio gehitu etxe, bebida de almendras, ikusi hau. Osagaiak, ura, lelena, azukria bigarrena, osea, ura eta azukria, da almendrak eunetik bi. Hau interesantia da, bueno, da beste bat, pixkat gehixagokin. Bueno, total, lehengo nazte borrastia hori izan zen pandemia aurretik irakorri nebana esneontzizetan. Oin zer irakorri lekiu gainera? Ayudatu sistema inmune eta bita defensaz bebaitara dabe. Baina oin jarraitzeko, jakitzeko ze esne hartu, esne animala nahi badot, ero osua, ero semi dira aukera hobiak. Eta landare edaria nahi badot, bakoitzak aukeratu nahi dozuena, baina jakin, esnia bakarrik ez dugula hartzen beste janari batzuk jaten douzela eta vitaminak eta beste batzuk emongo dezkue. Oin hau importantia da lehen esan dut bita defensaz eta ayudatu a tus defensas ero zeuala, eta giza gorputza, gure gorputza, badakiu, organuak dakauzela, atalak dakauzela, bihotza, garuna, hau, honek nahi dago izan sistema immunitario, birikak, da honek, klaro, ikasteko, bakoitza ikasten dugu, baina danak elkarlanian daoz, gorputza bat da. Gorputzian dana funtzionatzen dau batera, ez buru alde batetik eta gorputza beste aldetik. Dana batera, dau importantia da. Hau importantia da, jakitzia, gu bat garala osotasunean, itxen dabela lan gure gorputza osotasunean. Hau importantia da jakitzia. Oin joango gara, ikustera zeintzuk diran elikagai osasungarrixak. Da, elikagai osasungarrixak, lekaliak, garbantzuak, lentejak, babak, osasungarrixak dira. Barazkixak, hemen porruak, baina izan leike hasia, azelgak, lekak. Frutulehorrak, hemen intxaurrak, baina pistatxuak, almendrak. Frutak, naranjak, platanua, madarixa. Zerealak, hemen arroza. Oliba oliua, arrautzak osasungarrixak dira? Bai, osasungarrixak dira, naiz eta kolesterol askouki. Da, hau bai dela, ez dakit, pentsatzen dut baietz, hemen gauzen artean, askotan entzun dugu arrautza kolesterolakin, kontu zibili behar garala, ze arrautza kolesterol asko dake. Lehen esan detzuet, niri nutrizioa beti asko gustau jatala, da ondio medikuntza ikasten neuanean, ja irakorri neban artikulo zientifiko baten, arrautzen kolesterola, ez ebala igotzen gure kolesterola. Hori, aspaldi zan, ondiok, gaur egun, 2021an gauz, da ondiok konsultan, zalantzak egoten dira, baina alditxut arrautza jan, osasungarrixak dira. Eta arrainak bai, gainera honek, amenguak dira, ondarrukoak dira honek. Muy bien, eta superjanarixak, lehen galdetu este batzuk, da, ze pentsatzen dozu superjanarixak? Bueno, superjanarixak zer dira azkenian? Guk ez ezagun zekauzen janarixak, ez dakin hundik etorri dirala, da, horrek izan leike bai az de goji, ero asai, ero kinoa, guk ez gendu zen ezautzen, baina igual gure klima, ero gure lurra esan egokia horrek ekoizteko, eta kanpotik etorri dira, eta zer dira azkenian? Superjanarixak, janarixak dira. Izaki bizidunak dira, janarixak dira.
da guk eruaten badugu amendik lentejak ez dakit nora, da derrepente ezautzen espase ben, da, lentejak ze super janarixak dira danak, osasungarrixak dira bebai. Osasungarrixen artean, lehen ikusi dauz esniak, eta oin ekarri dut jogurra, pizkatxo bat jakitzeko jogur naturala bai da osasungarrixa. Eta zer da jogur naturala? Ba, jogur naturala da esnia fermento laktikuekin, punto. Da, ze fermentu laktiku jogurra izateko, bi fermento laktiko eduki behar ditzu, Streptococcus thermophilus da bat, eta bestia da Lactobacillus bulgaricus. Da, horrek badaka jogurra da. Da, horre fermentuok ez badaka, da beste batzuk badakaz, ja jogurra ezin da deitzu. Da, ez dakiu jogurrak dakan onurak dakasen bestiak. Orduan, jogur naturala ekarri dut, osagaiak. Letxe freska pasteurizada, behitxu, eunetik 98,5. Osea, gero, letxen polvo desnatada hori jartzen detze pixkat por estabilidad del producto eta gero fermentos lácticos. Da, jogur naturala bai dala osasungarrixa. Hemen ekarri dut beste bat, bifidus de origen natural, cremoso, desnatado, cremoso eta desnatado ez dakinik, y con sabor de frutos silvestres. Bueno, honek pinta hona daka, da hemen ez dugu ikusten ontzixa, baina segurazki hor eukiko ditugu frutos silvestriak hor erakargarrixak eta, bueno, osagaiak. Lehen ez dut esan, baina hau pistatxo bat jakitzeko osasungarrixa dan ero ez, normalian 5 ingrediente baino gehiago badaoz, osasungarrixa ez da izango. Hori pista normalian nahiko ona da. Guazin ikustera hemen, osagaiak letxe pasteurizada, desnatada. Esaten desku hor, desnatauta daola. Agua, bigarrena, ura. Leche en polvo desnatado, proteínas de la leche, nata pasteurizada. Osea, lehen, leche desnatada da gero gehitu etxe nata. Bueno, gero fruktosa azukria dela, bifidobacterias tal, bueno, ez daka interesik, hau ez da jogur naturala. Da, jogurre, supermerkadora joate garanean, jogurren artean gauza asko dao, esnekien artean gauza asko daoz, baina bakarrik merezi dabena da jogur naturala. Hemen beste bat ekarri dut, baina hau pasau ingo, ikusi zenbat osagai dakan. 5 baino gehiago? Bai, 5 baino gehiago, fuera. Hemen beste bat, izena, bai, ondo, bifidus de origen natural, con espelta, semillas de amapola, fuera. Orduan, elikadura osasungarrixa zer da? Ba, frutak, barazkixak, lekaliak, frutulehorrak, arrautzak, arraina, okela, gutxi manipulatutako lehengaiak. Hau da importantia. Da honetaz zein da hobia? Frutak dira hobiak? Bueno, frutak onak dira, baina ez duz bakarrik fruta jan bihar, baizik eta denetik jan bihar dugu. Denetik, baina horretaz. Ez denetik produktu guztietatik, ze batzuk ez dira hain osasungarrixak. Honena denetik jan bihar dugu. Gutxi manipulatutako lehengaiak. Normalian freskuak izaten dira. Baina elikadura osasungarrixetan artean be, ez da bakarrik produktu freskuak, baizik eta konserbak be bai, osasungarrixak izan leikez. Honek, hemen guak ezautzen dozu ez? Eta konserben artean ekarri dut hau, bonito del norte en aceite de oliva. Osagaiak, ingredientes, bonito del norte, aceite de oliva, sal. Nahiko erreza da, esaten deskuna dala. Osasungarrixa? Bai. Hemen beste bat. Menestra de verduras con espárragos. Dau ekarri dut, ikusten dozuenez, hemen osagaietan ingrediente asko dauz. Baina guazen aztertzera. Judías verdes, guisantes, alcachofas, zanahorias, espárrago corto, champiñón cultivado, horrek, kontau bihar dauz, bat, dala, menestra bada. Orduan, horrek, barazkixak dira, orduan bat. Gero, ura, sal, egokixa da, bai.
Hemen, beste bat, kongelauta, corazones de alcachofa troceados, kongelauta dauzenak. Joan beti ikustera, ingredientes, osagaiak, alkatxofaz, egokisa? Bai. Eta, lehen esan deste, ordu erdi pasautakoan ero atzedentxo bat hartzeko, orduan pentsau dut dea momentua dela, gero jarraitzuko osasungarri ez den elikadurakin. Bai. Jarraitzeko presia? Bueno, lehen laga dugu, ikusi dugu osasungarri xadan elikadura. Da, bueno, pixkat laburtzeko ikusi dugu elikagai freskuak, kontserbak eta kongelauetan be, bilauleikiula osasungarrixak diran elikagaiak. Dauden joango gara, hain osasungarri ez direnekin. Osasungarri ez den elikadura. Da zertak danak komun, nutrizio kalitate txarreko gantzak dakela, azukreak eta edulkoratzaileak, hidrogenatuak, gatzo baditasuna eta erakargarriak. Erakargarri askokin anuntziatzen dira. Orduan, ikusiko nutrizio kalitate txarreko gantzak, lehen esan duguz, lehen bentzotzen genduanean animaleko gantzak txarrak zirela, hasi zirela aldatzen, horrek gantz animalok, gantz vegetalea itxik, da transgantz artifizialak hortik datoz, manipulauta eta hortik datoz, transgantz artifizialak hidrogenatuak. Orduan, ikusten dugu, gantz vegetalak dira, landare gantzak dirala, ez pentsau zuzenian onak dirala. Ze normalian, hor produktuetan honek izaten dira dauzenak. Edo transgantz artifizialak hidrogenatuak diranak, ero palmondo olioko gantz saturatuak. Horrek, ja buruan eukiko zuez, pentsatzen dut oin dela 3-4 urte, komunikazio bidietan egon zirala asko, eta palmondoko olioko gantz saturatuak etiketetan zelan jakin. Egon leikez, elaeiz gineensis moruan, hori da palmondoko izena, ero palmiste moruan, ero aceite de palma, ero oleina. Da, hainbeste izen, pixkat eskutatzeko. Seguk oleina espadakiu zer dan, ez dugu errelazionauko palmondo olioakin. Baina, jakin deixazula, landare gantzak ez dirala hainonak lehen pentsatzen zan moruan. Orduan, nutrizio kalitate txarreko gantzak, hor, hain osasungarrixak ez diran elikaduretan, palmondo izenak asko ziran, baina azukriena behitxu zenbat azukre mota egon leike. Orduan, klaro, gu sakarosa ikusten badou, fruktosa ikusten badou, maltosa, laktosa ikusten badou, segurazki jakingo du azukriak direla, baina mota ezberdinetako azukriak egon leikez, eta, klaro, produktuetan lehen ikusi dugu letxea bena pentsatzen do sala, ero de almendra ez dakit, bigarren osagaia azukria sala. Bueno, por ejemplo, eunetik 60 azukre badake, ez da beharriko 60 fruktosa dala, por ejemplo. Igual jarriko dabe, 30 fruktosa, 10 besteren bat, ze 60kin lehenengo urten beharko litzake osagaietan. Akordatzen zarie? Bale. Orduan azukriak pixkat eskutatzen dira. Hor ikusi dauz, azukreak, kalitate txarreko gantzak, eta hor produktuetan erakargarria reklamo asko egoten dira. Orduan, honek nahiko errezak dira jakitzeko zeintzuk diran. Ez dirana hain produktu freskuak, osagai asko dakesenak, eta hor tartian badaoz batzuk, osasungarrixak badakiu zeintzuk diran, hain osasungarrixak ez diranak bebai, baina daoz beste batzuk osasungarri diruditen produktuak. Da zeintzuk dira honek? Segiduan ikusiko zue, para las defensas, para los huesos, para el corazón, olako reklamuak dakesenak.
Baina akor dau, zelan esan dau lehen, osasuna gure gorputza osua da, bat dakau, da dana elkarrekiko lotura daka, ez da gauza bat ona dala bakarrik defensentzat, ez da bakarrik bihotzantzat, baizik eta gure gorputza bat da. Orduan, nutrizioetiketak aztertzia, ero jakin, nun begiratu, ero zer begiratu, hori importantia da. Lehen esan dugu, erakargarrixak eta zigiluak ez dakela importantzia handirik. Nutrizio baluen taula zepza eta osagaien zerrenda nutrizio baluen taulakin batera, bai. Eta alergiaren bat badakau, bai, orduan elikagai alergenoak horrek importantiak dira begiratzeko, eta gainera horrek derrigorrezkoak dira. Bueno, hau azertuko, ni pentsatzen dut, hau danok ezautuko zuela, eta ayuda a las defensas. Jogur motakua da, baina jogurra lehen esan dugu osasungarrixa dala, esnia eta fermento laktikoak dakana, jogurra deitzen da. Bestiak ezin dira jogurrak deitzu. Orduan, ayuda a las defensas jartzen dugu. Baina joaten bagara osagai zerrendara, ikusten dugu, leche desnatada, rehidratada, bat, leche desnatada, azukria eunetik 7,3. Da ez dakit, lehen ikusi duzue jogurrian, daka 4 azukria, baina da esneko azuker propioa, laktosa, esnian datorren azukria. Dau, gehitxuta dau. Osea, que ja, hain interesantia, ez da. Baina, bueno, esango zue, baina ayuda a las defensas. Bueno, da zaitxik laguntzen dugu a las defensas, hemen jartzen dugu. Contiene vitamina D, B, hierro, zinc, que ayudan al normal funcionamiento del sistema inmunitario. Honek trukua daka. Gehitzen badetze, zinc, vitamina D eta horrek, aldabe ipini ayuda al normal funcionamiento del sistema inmunitario. Ze, benetan, zinka, bai, hor defensetan eragina daka, baina zinka esan leike, contribuye al funcionamiento normal del sistema inmunitario, bai, jarri leike, pues contribuye al equilibrio ácido-base normal, al metabolismo normal de los hidratos de carbono, a la función cognitiva normal, bakarrik, interesatze jakue, ipintzia, que ayuda a las defensas. Bai, baina ez dakau zink gabezirik. Zink, okeletan, arrautzetan eta badao. Gero, contribuyen al funcionamiento normal del sistema inmunitario. Jarri etxe zink eta vitamina B eta ez dakiz zer, baina kobre jartzen badetze be, jarri leike contribuye al funcionamiento normal del sistema inmunitario, ero selenio gehitzen badetze, bai. Orduan, erakargi baten moduan erabiltzen dabe zink hori. Osea, que ayuda a las defensas, please, plus. Bueno, defensak laguntzeko gure elikadura oinarritzen bada osasun elikagai freskuetan lehen ikusi duguna osasungarrixak diranak, hobeto. Ez dugu hainbeste azukre jango. Hau ekarri dut, yogur líquido con potasio para controlar la tensión arterial. Con potasio, como el zinc, zelan potasio dakan, aldau jarri, que sirve para controlar la tensión arterial. Bueno, osagaiak, leche desnatada, preparado aromatizado, ura, fructosa, azukria da behitxu, ze aurrera da hon. Sales de potasio, esateko, que ayuda a controlar la tensión, a regular la tensión. Ez da. Honek azukre larregi dake, ez dakit tensinua regulauko daben, baina desde luego osasunantzat ez dira komenigarrixak. Hau, para perder peso de forma eficaz y segura. Bueno, ingredientes. Hau, beste bat, abenakol. Honek daka, lehen esan detzuetena, sello de la Sociedad Española de Cardiología. Bueno, dirudi que la Sociedad Española de Cardiología gomendatzen dabena hone gaietok hartzia. Ez interes komerzialak daoz, zigilu hau, ez da begiratu bez. Da hor, ayuda a reducir el colesterol. Berdina, zelan dakan beta-glucanos, aldabe jarri que ayuda a controlar el colesterol, baina azkenean gaietak ezin dira osasungarrixak izan.
gozua jateko izango dira, baina osasungarrixak hau ekarri dut, hau paziente batek ekarri zestan, joan zan hastian, ero bestian, da ekarri zestan, ze, klaro, kakao puro, sin azúcares añadidos. Da, klaro, ja dano dakigu, horrek, armusuko kakauak ero horrek, azukre asko dakela. Orduan, hau, hobia izango zala. Bai, noski, hobia da. Baina, gero jartzen dago hemen, apto para diabetikos. Da, hombre, apto para diabetikos esan da, diabetiko banaiz, da, hau irakortzen badot, igual, erango goixian, armusatzeko, gero, bazkalo onduan, meriandatzeko, eta gero, ohera joan baino lehen. Baina apto para diabetikos, ez da. Bale, ikusten dozu zenbatera kargarri. Oin, gabonak datozela eta, supermarkauan turroiak eta danetik dao, da, hone polboroiok sin grasa de palma, era kargarri gisa, ez? Aber zin aukeratuko, sin grasa de palma, honek. Bueno, osagaiak, harina de trigo, azúcar, manteka, polboroia jatia nahi badot, badakit polboroia ez dela osasungarrixa, baina jangot gustatze jatalako, baina ez sin grasa de palma dalako. Eta hau ekarri dut, bebai ikusteko, hemen, hau zeiu hau, ez dakit ikusi dozuen ja produktoren baten, hau da Nutri-Scoren basauta. Baina Nutri-Score, bueno, ez da sistema ona ez da, lekak eta Nutri-Score dake, arrautzak Nutri-Score dake, arrainak dake, ez da bihar Nutri-Scorerik. Zeintzuk bihar dabe Nutri-Score? Hain osasungarrixak ez diranak. Baina, bueno, hau sistema, da como un sistema de puntuación, da orduan, hone gaietok, por ejemplo, dake Nutri-Scorea. Da, pentsau lehikio, honek onak izango dira, dake, da, como puntuación oberena. Honek oso onak izango dira, osasungarrixak izango dira. Bueno, zelanetara dabe puntuazio hori. Hor sistema de puntuación, alto en fibra bada, fibra gehitzen badetze, eta kentzen badetze, grasa de palma, azukriak eta gatza, igo itzen dauen la eskala, puntu gehiago dakaz. Nutri-Score sistema ez fiau, honetaz, fiau badakiu zer dan osasungarri oingo, zer ez dan osasungarri, da ez badot nahi osasuntxu jatia, ez dugu bihar Nutri-Scorerik eta ez ebez. Hau ekarri dut, ez dugu hau aztertuko, baina ikusteko bide metabolikoak ze pasatzen da gorputz barruan zeozer jaten dugunean, zeozer barneratzen dugunean. Digestinua itzen da, eta gero elikagaiak, da kimika da reakzio kimika jasotzen dute, da horrek dira bide metabolikoak. Pentsau zenba da ozen. Da, hau pixkat holan liua da hau pixkat simplifikatuta dao. Hauan sartzen dan guztia, nik klasifikau ditut gauzak, hor goixan daozenak, biribiltsuan daozenak horrek dira osasungarrixak. Da hor, laukixetan daozenak, ez hain osasungarrixak. Baina danak sartzen dira ahotik, digestinua itzen dabe, baina danak ez doiaz leku berdinetara. Osasungarrixak dirana, gorputza mantenitzeko, muskuluak garatzeko, garuna ondo eukitzeko, lehen esan dugun moruan, gorputza osotasunean ondo egoteko dira. Eta hain onak ez diranak, hori ipini dut, ze hau beste gauza baterako zen, doiazela gantze almazenetara, badakigun ora, baina ez bakarrik hori, baizik eta zelan ez diran elikagai egokiak gorputz barruan eragiten dabena da inflamazio moroko bat. Inflamazion de bajo grado esaten detzaguna, da hori kaltegarrixa da, ez bakarrik pisua hartzeko, por ejemplo, kaltegarrixa da osasunantzat, gure gorputzantzat. Orduan, ja amaitzeko, giza gorputza lehen ikusi dugunez,
Bai, atalak dakauz, organuak dakauz, baina danak batera itzen dabe lan, gure gorputza osotasunean begiratu behar dugu, elikadura osasungarrixa janariak elikagaiak dakelako, janari freskuak ja elikagaiak dake bere euren barruan, da importantia ez da elikagai bat bakarrik eukitzia baizik eta janarixak asko dake, da horren artean be, relazionatzen dira, orduan, simplia da, jaixotzen dana, jaixotzen diranak. Lehen ikusi dugu, aragisa, beia jaixotzen da, ero arrainak, arrautzak, porruak, versus zeintzuk ez diran hain osasungarrixak, jatekua, nik deitzetze komestibles jatekuak dirana, janleikiuz, baina ez dira janarixak. Da jatekuak, zer dake osagaiak, lehen ikusi dugu, osagaiak, eitzen diranak. Eitzen diranak, 5 osagai baino gehiago dakenak. Hori pista moduan oso ondo dator. Hau ikusi dugu. Eta osasuna, gure osasuna ondo mantentzeko, bai, elikadura garrantzia handia daka. Elikadura osasungarria izatia bere osotasunean, baina bai, ariketa fisiko eta mentala. Ariketa fisikua, bai, giharrak, azurrak, ariketa fisikua bihar dabe, eta kalzio hartzen badu kalzio, baina gero mugitzen ez bagara, gure azurrak ez dabe hainbeste kalzio hartuko, osea, hori be importantia da. Ariketa mentala, bai, ondo egoteko. Aire zabala, bai, badakigu euski izpixak azalian eragiten dabela vitamina D sintetizatzia, da azurrentzat be hori ona dela, eta aire zabalak be, kanpuan egotia, badakigu eguna eta gaua, eta horrek argixa eta iluna gure erloju biologikoak be sinkronizatzen dabe. Gaueko atzedena, gabian loitzen dugunean, luak daka erreparazio funtzioiak, toksikorik ez, erretzia, drogarik ez, alkohola, estresa kudeatu, da gaur egun gure soziedadian estresa kudeatzea pixkat gatza da, eta harremanak zaindu. Hori importantia da. Ni medikoa izan da, guri asko gustatze jaku regla arau mnemoteknikuak. Buruan eukitzeko zer dan importantia. Orduan osasuna, osasungarri elikatu. Sozialki harremandu. Aire zabala, estresa kudeatu, urrundu toksikoetatik, norberaren gaueko atsedena zaindu, aktibitate fisiko eta mentala. Osasuna. Osasuna gure esku. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Silvia. Oso txarra interesgarri xe, eta gaur egun handiku. Eta betiko latxe galderak, gino bauke. Hotxe ez dut ikusten. Hor? Hora, mikrofon hor da. Untxe bai. Bai. A ber, non dau? Bai. Gauzak oso gustatzen gazta orduan, gozatzeko, azukre zerabili, zixango litzake? Gauza bat astu jata esatia. Azukria, bai esan dugu, azukria ez dela komenigarrixa, baina edulkoratzaileak ez da. Oin dakigunez, ez da bakarrik kalorien gauza baizik eta badauz edulkoratzaile batzuk mikrobiotan eragina dakela, buruan, garunian pixkat despistatzen dabe garuna pentsatzen azukria dala, gero insulina kontua, orduan gozua gustatzen bajatzu, bai, behin jan, lehen esan dugu, dieta osotasunean hartu behar dugula, baina, klaro, behin jaten bot, ez dakize gaieta txokolastezkoak, gero aldatzeko, madalena batzuk, gero, kagaua, gero, estixa gehienen daka azukria, estixeko konposizioa, ez da izan ondo akordatzen, 75
ero 55% azukria da. Orduan, bai, badaka azukria baino gehiago beste mineral batzuk, baina ez dixa jatia mineral horretziaitxik, Gaur egun askotan botatzen da mensaje bai, bizitza esperantzi gero eta gixagoa dela, ez? Baina, ez azpentzat ez akizu, gaur egun 90 urte atzidean pertsona batek, beran gaztetasunin, beran egumetasunin eukiraren dietik, ez dago ez ikusirik gaur egun gazte egumetan erren dietiaz. Orduan, horrek 90 urtik esplikatzen dik, berak bixi guztutzen eukiraren dietik, gaur egungo medikuntzan dazen aurrerakuntza, horren danan kombinazioik bateaz, ez? Baina, gaur egungo gaztik jaten dugun janda, hori bizitza itxaropena zergan luzatzen edo murrizten. Murrizten, bai. Da, ez dakit numeruak, baina obesitatea gero eta pertsona gainpisuekin asko daude. Da, ez bakarrik gainpisua. Gainpisua mantentzen bada, bueno, depende ze jaten dugun, lehen esan duguna. Baina gaurko elikadura asko daka horre gauzetan ez direla hain osasungarrixak, da lehen esan dut inflamazioa sortu leikela. Inflamazion de bajo grado deitzen dana, da orduan, lehen esan dugunez, gorputza zelan bada, inflamazio hori de bajo grado, azkenian, afektauleike bihotza, afektauleike odolodiak, afektauleike dana. Orduan, bizitza esperantza oin murrizten doia. Kandela Gaxo? Bai, gabon. Lehen ezazu, jogurrai berbetan, jogurra gatxik berbetan, jogurran laktosa daukela, azukere mota bat eta hori. Eta, ontzak modun emozu eta hori. Eta gero, bere iztuzu, beste jogur mota batzuk gehitxute daukela azukri, ez? Eta hori esan du, txartzakotzat emotezu, ez? Azkagin bixak azukrik izan da, zer bere iztasun da? Bale. Laktosa esnian, ero jogurrian datorren laktosa, hor bertan ja baseuan. Da ez bakarrik zeuela azukria, baizik eta zeuan azukria gantzekin batera, kalzioakin batera, esnian propio da. Da beste produktuetan, osasungarrixak ez direnetan, gehitzen da. Da gehitzen den azukria da azukar libria. Ez zeuan hor, elikagai direnak, benetako elikagai direnak, janarixak direnak, hor dake azukria, baina matriz baten inguratuta. Da bestiak dira libriak. Orduan, libriak ze pasatzen da, jaten douzenian, zuzenian doiaz dela odolera. Digestinoa inda, baina zuzenian doiaz. Eta azukriak, produkto propionak diranak, absortzioa pixkat sozigusa doia. Hori da diferentzia. Da ez dakit, entzun dozuen, oindala urte batzuk, hasi ziren esaten zumuak, frutasumuak ez zirala hainonak. Ez dira hainonak, fruta guztia zumuan jaten badugu ez da hainona. Fruta daka azukria bai, baina hor barneratuta, beran azukria, baina fibra eta matriz eta beste gauza batzuk daka. Da orduan, esprimitzen danean, hor dia ez daka fibrarik, ez daka ezer, da azukriak libre gelditzen dira. Horretxik izaten da. Ez dakit diferentzia ondo ikusten dan. Bai. Bai, hau da, entzuten da, ez? Bai. Ez entzun bai, ez ikusi ez. Nire galderi zer jan baino gehiagoa da zelan jan, ez? Beti esan dizazku egunin 5 ordu bidizela eta abar da bat. Eta gaur egun oso modan daz, beste alimentazioeko itxura batzuk, adibidez ayuno intermitentik eta ez bakarrik pixu galtzeko, baizik eta osasunantzako onuragarria bat izelako,
ebitatezulako glukosa pikukin ibiltzi eta barrez. Horren inguru ze iritzi dakazu? Bueno, beti esaten dut. Hola, galdera orokorra diranean gero personalizau inbiar dirala. Ona dan, ala txarra dan, zertako eta zeinendako. Hori da importantia jakitzia. Orduan, bost otorduak, importantienak dira gozarixa, baskarixa eta farixa, eta tartiak, hainbeste gozekin ez llegatzeko otorduetara. Baina, klaro, ni oitzutan banao, 3 jatordu itxen, eta entzuten bado, bostin bihar dirala, bost itxiarren jaten baditzu gaieta batzuk, hobeto gelditzu 3kin, ez talakoan importantia. Da hori norberan apetentzia ez da, baina badauz pertsona batzuk igual bakarrik 2 otordu itxen dabela egunean, da ondo dauz horrekin. Orduan, gauza bada, rekomendazio orokorrian itxen dana danentzat, baina gero ja personalizau inbiar da. Eta ayuno intermitentiakin azkenian moda baten moruan bihurtu da, eta orokorrian nik ez nuke gomendatuko eta argaltzeko ez da, baina bai, ayuno intermitentiak gauza onurak ekarri leikela, depende zeinentzat. Baina, klaro, ayuno intermitentia hainbeste zabaldu da, batzuk hartzen dabe ayuno intermitente, zelan ez dote jan, ez daki zenbat ordutan, oinalko jan, ez daki zenbat boio, ez daki, horretarako, ez. Eta ayuno intermitente hasi gara deitzen, baina, klaro, ni arratzaldeko 8 afaltzen badot, eta hurrengo egunean 8 gozaltzen badot, hor 12 ordu dakaraz ez jan barik, oin arte ez detzau ayuno intermitente deitzu. Deitzu lehik etzau. Orduan, ayuno intermitente batzuentzat bai, baina bai dala importantia, ez hainbeste ayuno intermitente, baina bai tartiak lagatzia janbarik, deskantzatzeko pixkat digestiboa, janbariko tartiak. Oin, bizigaran momentuan, algara egon denpora guztia jaten, zeskuragarri dakau dana. Da, ez dakizeinek ekartzen da, oin pastatxo bat, oin txorizo zatitxo bat, oin ogixe. Egon leikiu jaten egun guzti santua, baina tartetxuak egon behar dira jateko barik. Galdera, Aixa? Atzaldeon. Eskerrik asko, ondarro etortzea. Nik 3 galdera txikiak, puntualizazio gizagoa. Niri gazta ikusa den gazta asko. Base guztia. Da beti irakurren etorren araberan, comer solo ocasionalmente. Osea, oso txarra da osasunantzako. Osea, horren bezearte gure gauzi. Gaztaian kasuan, gaztaian niri asko gustatze jata, da gaztai ez berbaitxia bebai. Gaztaia, esnetik dator. Da, lehen esan detzuet, lehen esneko gantza pentsatzen genduala zala txarra da, dana desnataua hartu behar zala, eta oin dakiunakin esneko gantza ez da hain txarra. Osea, gaztaiak ez dira hain txarrak. Onak izan leik ez. Dependitzen dau zenba gaztai jaten dozun. Klaro, gaztai salia basara, ez dau toperik. Da gaztaia maixan badao eta berbetan bagaoz eta lasai bagaoz, jan leikiu gazta osua. Orduan, ez da intxarra, baina zatitxu, hartu zati bat, platerrian ipini eta jazta. Da beste produktuak, kefirre. Azpanixen kefirre hartzen du, hori pentsa du produktu aradik handi datorren elikagaixera, da? Zenbat arteko ona erotxarra? Bai, jogurra morokua. Beste fermento batzuk dakaz, baina jogurra, bai. Itxain, pixkat. Kefirra eta jogurrak. Nik konsultan beti gomendatzen dut, osasungarrixak badira, baina banan jatekuak. Ez derrepente bi jogur zegozua da, da zelan osasungarrixa dan, frigorifikoan daka, da bat, oin beste bat, da gero beste bat.
banan jatekuak. Bueno, beste bat. Horrek datozen, produktu bila indako alik egin, horrek datozen E320, E400, no sé cuándo, horrek behar konservantik, horrek. Horrek irakurri horrek atxik, que la mayoría son cancerígenos. Horrek badak arzentzunik. Ez daki zentzuri dakan, baina horrek aztertuta daoz. Daoz, eta horrek deitzen diranok, daoz, soziedadi batzuk aztertzen dabenak, kanzerigenuak diran ala ez, eta limitia jartzen dabenak, orduan, gure etiketetan ikusten dauzenak, kanzerigenuak ezin dira izan, bestela ezetzen baimenik emongo. Orduan, kanzerigenuak ez. Konservatiekin eta aspaldi be egon zan sakarina, aspartamo, oin ez naiz akordatzen bisetatik zein, kanzerigenua zala esaten zeben. Bueno, kanzerigenua zaguetan, arratoietan, da kantidade batzuk, osea, imposiblia zala hori jatia. Da, noiz pinean entzuten dugu horre gauzok. Permitituta ez ziren egongo. Beste gauza bada, horrek konservantiok, estabilizantiok, kolorantiok, horrek dakazen gauzak, ja ikusi dauz, hain osasungarriak ez dira, baina ez bakarrik konservantia itxik, baizik eta ze gantz mota daken, ze bat azukre daken, karo, porruak ez dake konservanterik. Orduan, ez da inbeste konservantien kontua, baizik eta zertan doia horre konservantiok. Eta batzuetan, karo, hainbeste eta hainbeste gauza da, bakarrik dakitxetela bat, E330, por ejemplo, hori da, azido zitrikua, vitamina C. Batzuetan vitamina C jartzen daude, beste batzuetan E330. Azkan diatxik. Atzaldetan, zapato gomeketan, pelota partidu ikusten, 10-15 anunsizio ikusteo, danak honen gura beran. Hori zantzun horreko. Hori ez dut ekarri, baina antzekua zan, el de las defensas de Benekola, antzekuak dira. Pentsau, Benekola, oin buruz ez dakit, baina azukre asko dakabe bai. Pentsau, jogurrana, 4. Da, hor ikusi duguna, 7,3 pentsatzen dut zekala, da hor ziari biliko da hori. Osea, que ona gauza baten dako ikusteko dala, eta txarra osasunantzat, esango dabe, baina... Beste bat? Eskerrik asko. Doma komerzialak aportu zelako aportu eta hori importantiz pertsonak izakide oso ez manipulateguraz. Oso apenas lanetan. Hori izan da, nire zerretxize kaso bat da, ezagik eze, kanpotik etorten maniz, no sé, las algas, el señor gorriza txikisa, gogi erozen dutizore. Mola oso zer. Didetik gane erosten duzu. Eta jate mozu latosarak, eta jate mozu glutenikai, zanara da marabillozu txangotu. Eta hori txetain hori izartzen A ber, algak esan dozuz, aipatu dozuz. Algak, bai, kanpotik etorri ziren da, algak zirala, gure gorputza ez da oitxuta algak jatera. Algak jodo asko dake, jodo ona da, bai, baina larregi jatia tiroidezian be eragina daka. Orduan, Japonen eta Hortziar oitxuta daoz alga jatera, eta euren gorputza be oitxuta dao. Mikrobiota eta kausen mikrobioak aparatu digestibuan, eure dake mikrobio batzuk horrek jodo larregi xau kontrarrestatzen dabena, baina guk ez. Orduan, kontu zeuki behar dugu alga jaterakuan, ez dut esaten noiz ipinean ero, baina algak egunero jan, ez tiroidezeko problemak euki leukiulako.
Hori bat, bestia, esan dozuna baiaz degoi, bueno, lehen esan dut superjanarixak, superalimentuak, lehen ez genduzen ezautzen. Etorri dira beste ez dakin hundik, baina baiaz degoi dira gure pasak morokuak ero. Txarrak dira? Ez, baina ez dira hainbesterakuak ez da. Oinarte ez dauz inoiz jan, da lehen esan dabe hor ziar, gure bizitza itxaropena, 80 ez da inoiz, baiaz degoi janbarik eta algazeta. Ze beste gauza esan dozu, laktosa gabekua, bai, bueno, ez dakit, baina dietetika, klar, azkenian denda bada, be bai. Orduan, denda bada, da supermerkauan ez da zen gauzak, dietetika baten saltzen dira, baina azkenian da beste bide komertzial bat. Orduan, bueno, gero esan dozu gluten gabekua, bai, gluten gabe jatia izan zen, bueno, ero da, moda bat, dirudi gluten gabe jaten badugu, asko hobeto egon behar garala, eta, bueno, gluten gabeko gauzak zer dira? Porruak ez dake glutenik, frutak ez dake glutenik, okeliak ez daka glutenik, arrainak horrek ez dake glutenik. Bai, zereal batzuk dake glutena, baina zereal batzuk, azkenian, ogisa, bai, gluten gabe jateko, gari ogisa ezin dugu jan. Eta horrek lehen ikusi dugu zen produktu guztiak ero askok, gaietak eta horre gauzok glutena dake, klaro. Orduan, gluten barik jaten badugu, hobeto sentiduko gara, bai, baina ez gluten barik jatiarren, baizik eta horrek hain osasungarrixak ez diranak, ez dauzelako jaten. Da orduan, zeliako bat benetan gluteneko intolerantzia dakanak, horrek bai ezin dabela jan glutenik, baina ez da pizkatxo bat ez. Orduan, hor, zeliakoak dirana ezin dabe jan, da bestiak moda bat bihurtu zen, eta, bueno, baina gluten barik, esaten badu horrek produktuok ez dauzela jango, gure osasuna hobetuko da. Azken galderatxo bat. Nire galderia esan duzu osagai baino gehiago baduke ez da gana. Baina etxien ego barri dute errezeta bat, osagai baino gehiago badukena. Por ejemplo? Bueno, bai. Bai, depende ze osagai, baina lehen ikusi dozue, menestra jarri dotenian, hor osagai asko zeuazen, baina, klaro, barazkixak ez dira bakoitza osagaia. Orduan, gizaua itzen badozu, okelia, patatia, olixua, ze gehiago botatzen dut, piparrak, ez dakiz zer, horrek, azkenian, produktu freskuak ero dira, gero zuk erabili dozu zetxian, baina hori ondo dao. Beste gauza bat izango litzake, por ejemplo, ontxe bururatu jata, zehoin ikusi dotoengo egunetan, bizkotxo, ez daki ze gaieta holan izen famosu bat, con solo 3 ingredientes, claro, ya zabaldu da lo de los 5 ingredientes. Da, zeintzuk ziren esos 3 ingredientes? Bat eta bi ez naiz akordatzen, hirugarrena zan, ez daki zen mota gaieta. Da, claro, gaietiak ez daki zen bat osagai dakan. Da, claro, gaieta hartzen badugu como uno. Bai, hori da, eske gizau etorri jate burute, baina eske kosin ikustete bakatuta, errezetak biletzen egoten mazaz, errezeta asko daz, gaur egun, osagai pilo bat eskatzen da benak eta jo, geratzen. Claro, eske depende ze osagai. Vale, depende ze osagai. Uruna badaka, azukria badaka, ero edulkoratzaileak, ero horre gauzok, baina bestela, ez dakit, tortilla itzen badugu, ero pure bat barazki ezberdinekin, ero arroza paellaren bat, ero horrek onak dira. Eta lehen, ez dakit zein esan detzat, behin ero behin, zeo zegozua, behin ero behin jatiarren, baina egunerokoak ez dira. Da orduan, gaurko elikaduran gaur egun bihurtu dugu, behin ero behin jatekuak,
egunero jatekuetan. Hori da gaur egungo problemia. Lehen pastelak eta, nin txiki izan beti jan izan douz, baina igual domeketan, ez egunero, igual egunero pastelak ez, baina boiuak eta gaietak eta gero freskagarrixak eratekuak eta... Itaskun. Argatzi xerratzen dena alimentu produzena jan, arraine, arrantza, hori, patatarik ez da argatzen dizien, zer pasatzen da? Bueno, patatekin, depende, ez da txarrak dirala patatak. Argaltzekotan, batzueri kentzetze patatak, baina argaltzerakoan, lehen esan detzuet, zertarako eta zeinentzat. Orduan, argaltzerakoan, hobeto, patata barik albadou jan, hobeto da. Baina bestela, bestientzat, patata jatia barazkisekin, ero gizauan, ez da entxarra. Patata prejiduak. Patata prejiduak, azkenian horixoa asko hartzen dabe eta behinero behinekuak. Horrek indakuak, patata prejiduak horrek boltzatzuetan datozenak, gozuak bai, baina... Nik uste dut, amatxu behinkela, pilo bat galdera egon dite. Eta beste behin eskertu batzak Silviai, trotearren. Eskerrik asko zueri.